Aupa, zer moduz? Igone naiz, xare jardunaldien lantaldeko kidea baita ere, eta labur-labur azalduko dizuet nola funtzionatzen duten gure jardunaldiek edo nola lortuko dugun zuek, parte hartuko duzuen gazteak, pasatzea honezkero nire lagunek azaldu dituzten proposamen horietatik guztietatik. Horretarako, 3 moduko errotazio sistema erabiliko dugu, oso erraza da. Badakizue, honezkero, gure egitarau osoa 3 aretotan banatuta daukagula, alde batetik era aretoa, bestetik ikasaretoa edo tailerrak, eta 3. jolasaretoa. Zuek guztiak ere 3 taldetan banatuko zaituztetegu, A taldea alde batetik, B taldea bigarrenik eta D taldea 3. Eta era berean goiza ere 3 txandatan banatuko dugu. Lehenengo txanda, bigarren txanda eta 3. txanda. Bakoitza gutxi gorabehera ordu eta laurdenekoa. Orduan, txanda bakoitzean, talde bakoitza areto jakin batean ariko da eta errotazio sistema erabiliz lortuko dugu 3 taldeak 3 aretoetatik pasatzea. Okerrez banago, nire buru gaineko taulan ikus dezakezue txanda bakoitzean nor ariko den zein aretotan, eta edozein kasutan esan nahi dizuet lasai egoteko, egunean bertan talde bakoitzak izango duelako bere gidaria, bere erreferentziazko pertsona, ez da inor galduko, edozein zalantza galdera izan ezkero, beraien gana jo dezakezue, haizea, June eta Igor dira, jatorrak, eta esan dakoa. Espero du laster, elkarri ikustea. Ongi izan, aio!